Azala, nola aldatu zaidan aldez, nola dauzadan bularrak, tinkotasunaren galdez, aluan ez dut hilerik, besapetan bitrabez, ta izterretan barilek. Ume hartzen dute babez, neure muga bat hautsi dut, erretratu hau eginez, ta gorputzari begira, liluratua naiz zinez. Ta gorputzari begira, liluratua naiz zinez, niretzat ederra bada, besteentzat zergatik ez. Zaiako mimetiz frontoia, 2017ko urriaren 7a. Begiak itxi ditut, belarriak ireki, eta 82 urteko emakume bat ikusi dut. 82 urteko emakume bat ikusi dut bere ohe gainean, biluzik. Biluzik bezain ausardiz jantzita. Galtzerdiak ez ditu oraindik erantzi. Nabaritzen da azala nola aldatu zaion aldez. Nola dauzkan bularrak tinkotasunaren galdez. Aluan ez du hilerik, besapeetan bi, trabes. Eta izterretan barizeek xume hartzen dute babes. Bere gorputza ez da orain artean biluztu izan ditudanen antzekoa. Bere gorputzak ez du lekurik telebistako iragarkietan. Merkezurreko pornografia kutrean. Bere gorputza ez da kabitzen edertasun kanonaren korseetan. Horregatik iruditu zait hain ederra. Begiak itxi ditut, belarriak ireki, eta 82 urteko emakume bat ikusi dut. 82 urteko emakume bat ikusi dut bere ohe gainean biluzik. Eta irribarre egin dit. Kaixo, Euskal Herriko Bertsolari Txapelketa Nagusia final aurrekoetara iritsi da. Astero-astero, saioek ematen dutena laburbiltzen eta aletzen saiatuko gara Berria Telebistako txapelpekoak. Saioan, Miren Garate kazetaria eta ni neu. Miren Garate, Berrian Bertsolari Txapelketaren jarraipena egiten ari den kazetaria da, eta ni berria.euseko erredaktorea. Kaixo, Miren? Poiana. Zer moduz ikusi dituzu orain arteko sei final laurdenak? Zer moduz bertsolariak, nola dator txapelketa? Bertsolariak ondo, impresio ona eman didate. Harriturez nago egin egia esan, azkenean txapelketa nagusian parte hartu ahal izateko, herrialdeetako txapelketetatik datoz bertsolariak, eta orduan, gaur egun argi dago txapelketa nagusira inorreztu ala prestatu gabe.
Duan maila ona, zango nuke. Eta saioak ere niri gustatu zaizkit. Igual ez dira lehertu, eta kita adibidez aurrekoan Tolosara joan ginenean Gorka Azkarate nirekin analisiak egiten dituenarekin komentatzen egon nintzen. Jo, azkera ni ona etorri nintzenean, esen nintzen hor, eta akoratzen naiz Arkaitz Goikoetxea kantatu zuela ez dut esaten bizitza denik erabili eta bota, baina zergatik joan behar dugu naturaren kontra. Osa, izaten dira bertso batzuk gogoan geratzen direnak, kanporaketetan alakoak oraindik gutxi. Baina, bueno, maila polita egon dela esango nukenik eta ea, final aurrekoetan orain. Az gaitezen ba, pixka bat aletzen. Zortziko handiarekin hasiko gara. Zortziko handian zaio dotoreak izan dira. Naiz eta agian ez izan oso txisposoak, baina dotoreak. Ba, txukunak, txukunak, zuzenak bintzen. Bueno, entzungo dugu saio bat, Miren Artetxek eta Naikari Gabilondok Zumaian egindakoa. Hotel bateko garbitzaileak zarete. 10 minutu dituzue gela bakoitza garbitzeko. Besteen poza bilakatzen da, gubionzako desgrazi. Egoerari buelta ematen, oraindik ez dut ikasi. Artrosian ta lumbareetan, hobez pentsatu kasi. Hotelekoak bukatzen dira, eta etxekoak hasi. Artrosia ta gerriko mina, ez dira xamurrak klaro, baina honetan ditugu jada urte gehiegi igaro. Etxeko lana ez da hobea, hori oso argi dago. Hemen gutxitxo kobratzen dugu, ta anaskoz gutxiago. Zortziko txikiari helduko diogu orain. Bertsoaldi umoretsuak eta biziak izaten dira, zortziko txikikoak edo aukera behintzat ematen dute. Eta bueno, izan dira batzuk horrelakoak. Adibidez, Leitzan, Oihana Iguaran eta Iñaki Apalategik egindakoa. Bai, oso polita izan zen. Nire ustez hor Iñaki Apalategiren lehena, txapelketan orain arte entzun dugun bertsorik onena. Entzun dezagun. Oporretara elkarrekin joateko plana egiten ari zarete. Zu Iñaki, wifia eta internetera konektatzeko modurik ez dagoen toki baten bila zabiltza. Oianak berriz esan dizu konektatzeko modurik ez badago, bera ez doala. Oporretara goaz biok elkarrekin, kontsultatu ostean atrapalo bukin, behar dituzu wifiko bertura ta pin. Pixka bat konektatu ezazun erekin, pixka bat konektatu ezazun erekin. Beste ariketa bat, banaka puntua emanda egindakoa da. Hori da, agian bertsolariai beldur gehiena ematen dien ariketa, ez da? Bai, ala esaten dute intzat, bai. Ala ere, adibidez, nera Ibarzabalek esan zizun gustora gelditu zela egindakoarekin. Bai, izan zidan, kostatzen zaiola normalean ariketa hori, eta entrenamentuetan eta nahiko lan izan zuela. Baina, bueno, Zumaian behintzat oso ondo moldatu zen, eta... Bueno, entzun egingo dugu, ez da? Zergatik da polita beti kanpokoa, etxekoa da asko ikusitakoa, hori da modernok daukagun jokoa, baina buelta izaten da beti gustokoa. 10ko txikia da azken horreko ariketa, Miren. Ematen du zirtizartarako aukera, baina serio ere hartu izan dute. Bai, normalean sakonetik edo gehia sakuntzeko baliatzen dute 10ko txikiko ariketa. Adibidez, Nerea Luztondok eta Jon Martinek seguran sakontzeko erabili zuten.
jarri entzun ditzagun bertsoak. Gurasoak zaintzeko txandak egiten dituzue. Nerea, joan den asteburuan Jonek ezin zuela eta zu joan zinen gurasoak zaintzera haren ordez. Asteburu honetan ere zerbait suertatu zaio Joni. Naiztanik ez daukadan ia indarrik ezin dezaket izan inoiz egun txarrik ta zuri esatea da alper alperrik uste nuen etzela aipatu beharrik zaintza ez dela neskon kontua bakarrik. Gizon emakumeak batzutan bi mundu urbiltzen doazenak segunduz segundu nere arduratik ez nuke nahi urrundu hau luzerako doa hori da seguru malgutasun pixka bat euki behar dugu. Eta hor, saioa bukatutakoan Jon Martinek komentatzen zidan, ba, gai horretan bazuela beste rol bat hartzuko aukera ere, ba, zaintzaz paso egiten duen baten rola edo, baina nahiago izan zuela ba, sinesgarri jokatu. Ez azkenean gaur egun gertatzen direla alakoak, eta bera, ba, nahi dut arduratu, baina ez dindut. Azken lan puntua garria, kartzelakoa. Ikusmina sortzen duen ariketa da kartzelakoa, ematen du aukera lan dotoreak egiteko, baina borobildu nahi horretan bidean gelditzeko ere... Bai, denetik egoten da. Julio Soto Leitzan egindako ariketa, ikusiko dugu. Zure giltza sortatik, giltza ateratzen ari zara. Zederra ta ze polita den batzuetan atzea bai parez pare aurkitzen baduzu erromantzea frutu agor ezina da Kupidoren baratzea, baina sarri loreetan, irteten da iratzea, bizitza da berrituz joan, oiden zure suspentsea, nik neraman kopia bat, berak zeraman bertzea, baina jadanik onena, Dalia berotik kentzea, batera galdu baititut, bikotea ta etxea, batera galdu baititut, bikotea ta etxea.
Ai maitasun harremanak beti ereko balira agian gure begiek falta lukete diztira. Naiz bide bat egonkorra den personaren desira. Bidean aurkitzen dira sasi lokatza aintzira. Esan zidan bukatu da, ta bukatzean arira, bere txean nengoenez, zegin behar den argi da. Adio etxe maitea, noa amaren kabira, baino nere oroitzapenak hemen txegelditzen dira. Baina nere oroitzapenak hemen txegelditzen dira. Zailtasun batzuk ekartzen, oi ditu elkar bizitzak, ta gero bere ardurak hartu behar ditu bakoitzak, noizbait bukatuko dira bide ontako oroitzak, noizbait eguzki ederrik ere karriko dit goizak, nik bihotzez maitatu dut, ala iruditzen zait behintzat, bihotzez errespetatzen diren eran bere hitzak, naiz orain aldatu behar ditudan sakelan giltzak, seguru zerrail berriak dakarzki dala bizitzak. Seguru zerrail berriak dakarzki dala bizitzak. Kartzelako gaiak irekiak izaten dira normalean eta aukera asko ematen dute norberak egokiena etortzen zaion lekutik hartzeko edo arriskatzeko. Ba, irekia dira, baina gero izaten dute elementu bat heldu beharrekoa. Eta ez baduzu heltzen, ba, puntuetan zigortzen dutena. Adibidez, azkenengo saioan Tolosan zen besarkada bat eman dizu aitak. Sokulako besarkada eman dizu, horrelako zerbait, baina aitak horrek aldatzen zuen gaia. Eta horre goten da gakoa, azkenean elementu horri ere heldu behar diozu, baina nahiko irekiak dira bai. Kartzelakoetan aipatu beharreko beste bat Miren Amurizarena. Lehen entzun dugu saioaren hasieran Txakurgorriako lagunek egin diguten lanean. Zer esango dugu
lan horri buruz? Niri izugarri gustatu zitzaidan, lehenengo bertsoa nola deskribatu zuen emakumearen gorputza, eta gero gaia bera ere. Helduleku berri bat hartu zion gaiari, agian Miren Amurizaren eguneroko berriako zutabea jarraitzen dituen arentzat ezain harrigarria, baina... Ez, baina ikusten zen diskurtsoa oso landutako gai batetik ari zela eta txalotzeko benetan. Sei final aurdenak joan dira eta baditugu finalerdietara pasatuko diren 18 bertsolariak. Oian Aiguaran, Alaia Martin, Miren Amuriza, Nerea Ibarzabal, Agin Laburu, Iñaki Apalategi, Julio Soto, Unai Agirre, Jon Maia, Etxaunlekue, Maialen Artzailuz, Nerea Elustondo, Jon Maia, Jon Euria, Naikari Gabilondo, Miren Artetxe, Beñat Iguaran eta Aimar Karrika. Final laurdenetan zailkatutako ez gain, azkenengo bertso txapelketa nagusian finalean izan genituenak ere batuko dira, sartuko dira txapelketan fase berri honetan. Igor Elortza eta Sustraiko Lina larun batean hasiko dira Bastidan, Maialen Lujanbio eta Aitor Sarriegi azaroan batean Irunen, Beñat Gaztelumendi azaroaren lauan Maule Leixtarren, eta Aitor Mendiluze azaroan 12an Durangon. Amets Artzailuz berriz finalean ikusiko dugu lehenengo aldiz kantuan. Somatu alduzu ikusmin, jakinmin edo bigarren fase honetarako beste gogo bereziren bat bertsozaleen artean? Bueno, bai, hemendik aurrera esperoko da bueno, guztia gora egitea, giroa gora egitea, maila gora egitea, jende gehiago jote saioetara, baina kanporaketetan ere, azkenean Zumaian, Tolosan eta Leitzan, egun batzuk lehenago amaitu ziren sarrerak, bueno, kanporaketek ere ikusmina piztu dute. Txapelketa bigarren fasean sartzera doa beraz. Larun batean izango dugu lehen saioa Bastidan. Agin Laburu, Igor Elortza, Jon Martin, Jon Euria, Naikari Gabilondo eta Sustraiko Lina izango dira bertan. Guk behintzat badugu gogoa txapelketan are gehiago murgiltzeko. Miren Garat eta biok hemen izango gaituzue astero txapelketaren ingurukoak kontatzen eta xeatzen saiatzen. Eta gure ondoren saioan astero elkarrezketa bat. Gaur adibidez Andoni Egaina. Txapelpekoak saioa astero asteazkenetan jarriko dugu webgunean 8:00. Eta handik aurrera aste guztian egongo da ikusgai. Bai Berriako webgunean eta sare sozialetan ere zabalduko dugu. Ongi izan eta gozatu. Txapelketa nagusia nagusiki izaten da laurtetik behingo emanaldi bat eta beraz bersogintzan gertatzen diren aldaketa personal eta estilistikoak erakusteko tokia. Gero txapel bat eman berri izate da eta ba, bueno, batio besteari ematen zaio, baina txapelketa nagusia batez ere hori suposatzen du. Laurtetik behin egiten da eta laurteko tartea bada nahikoa evoluzio personalak, persogintzaren evoluzioa eta holako gauzak ikusteko. Bakarra. Bestela leukak grazirik, ez da? Txapela bakarra eta bueno, eskerrak jende askori, ez da? Azken batean, esate baterako bekeko sarrerak ainazkar agortu izanak erakusten du jendea desiatzen dagoela. Euskara utzezko ekitaldi batean ane egoteko. Entzute ditugu Katalunian da ikuste ditugu Kataluniako irudiak eta badirudi Euskal Herrian ere badagoela gozea, gutxienez 14.000 elkartu eta halako liturgia puntu bat izan dezakeen zerbait konpartitzeko, ezta? Bueno, aulkiak egia esan oraindela 4 urte hurbildu gala eguna. Komunikabideak gainea etorri zian argazki joan nahi zutelako honi aulkia jartzen, orduan esan nuen enitzala joango eta gego joan izan, baina isilean da pribatuki. Aulkia jartzearen metafora bat ere bada. Uste dut hemen egotea ere aulkia jartzeko modu badala, aulki honetan egotea. Bueno, ez bat eta ez bestea, segurasko, nuke hula planteatuko. Behin ez dut bersoa botatzen jendearen reakzioaren bila. Botatzen dut eta gero jendeak reakzionatzen du iruditzen zaion bezala, ezta?
aurten gaina ez da izango hortik, nik uste dut. Hori oso emozionala iruditzen zaio planteamendu hori, parre, negar, serio, irrigarri. Etiketa horiek kenduta, aurten igual izango da temako saioetan behintzat azpigaien txapelketa. Gaia iradoki eta beste bidezi hor bat hartu bersolariek, gai horrek iradokitzen duena ez zailako akaso aski. Hortik gehiago jungo da. Nolakoa zaren, ez da, nik asko gozatu izan dut txapelketetan. Batez ere prestakuntza garaian, eta gero holtzan, ba, bueno, urduritasuna izaten da, baina nik ez dutola bereziki sufritu izan txapelketan. Suerte izan dut nire ingurua ez dela bat ere presionantea. Hori norbeak egiten du, ez da. Da inorketzian esaten, jode irabazte ezpaik ez dakize, eta keba, holako ikeste bine ere entzun izan, eta nire buru hori planteatu ere ez. Orduan, nik gozatu gehiago indiat, batez ere prestakuntza garaian. Bai, aldatu dira, joe, asko gainera. Estadistika horri buelta ematea ikaragarri esanguratsua da. Bai ordutik ona eta bai aurten ere. Hasi zianetatik erenak zian emakumezkoak eta finalerdita sailkatu janetik erdiak. Eta hori, bueno, hori esanguratsua eta bueno, posgarria da. Alare, bueno, ez dezagun esan emakumeak sailkatu dira, baizik Miren sailkatu da eta beste Miren eta Oian eta Maialen Arzaluz eta Naikari Gabirondo eta abar, ezta. Beagatik eta bere izen propioan zailkatu behitira eta hori ere garrantzitsua da. Bat adibidez zahartu indela, oso txapelketa zaharra dau. Eta honik esateak grazietan asor dezake, baina finalerdietara zailkatu dianen bataz besteko adina 34 urtekoa da. Eta amez sartzen denean ez du aldatuko 34 urte izango ditulako finalegunean, ezta? 34 urte txapelketa zaharra da. 83an egin genuenena baino zaharragoa. Eta ze esanik 87, 2001, 2005 eta bat. Ze esan nahi du horrek? Ba bueno, garai batean gertatzen ziren 19 urteko bat finalean sartu eta holako ikestara gertatzen. Aurten gazteena ere ez da ingaztea, 23 urte dauzka, eta aurrengoak 26 edo. Eta gero baita ere lurraldetasunarena. Antolakuntzatik lehenengo aldiz Euskal Herriko lurralde guztietan jokatu da txapelketa nagusia, eta horrek gero izan du isla. Finalerdietara sailkatu dieneak ere, inoiz baino, bueno, lurraldetasuna kontutan hartuz inoiz baino zabalagoa baita representazioa. Ez. Lehen ere ez dut inoiz porraik egin izan, iruditzen zait, bueno, tabernarako ondo daola, edabidei beti gustatzen zaiela, baina, bueno, egia esan gu porra bakarra egiten genuen, eta hori amurri hon egiten genuen 8 finalisten artean, eta, bueno, jolas polita izaten zen, aspaldin ez dut egin, buruan jakina baditu dela izen batzuk, eta nundin nora jo dezaken txapelketak, eta gauzai baditut. Baina, bueno, holtzak ide ditut, eta badakit asko ibili naizelako behaiekin, ba, bueno, batzuk aukera gehiago dituztela, baina inork ez daukala egun txar batetik libre oteko ziurtasunik, eta beste batzuk goia joko dutela, eta ez arriskatu. Txapelduna Amets Arzaluz Antia. Zeruti begira dauden Jose eta Manuel Mar... Bi...
Ze hor du? Nun gaude? Baina, aurten, 2017. Oh, ja la urte pasalitu, ba. 2017, la urte. Aurten berriro, bertxolari txapelketa, ha? Txapelketa? Finala, bai! Ba, zarrerak hartu berritu. Bai, eta azkar gainea. Ja, zarrerak, finalekoak. Azpaldi ukatu dira, emetileak. Bai, zea! Kaka zarra! Ha, zerbaitin beharko diago? Bertxo eskolan, hazi? Ez du txarra. Guazen bertxo eskolan. Venga, venga. Hostia. Jo, sus, hau degau. Lo, pixat, zera bota data, hostia, bai, bai. Sarrera bukatu, sarrera bukatu. No es posible sarrera bukatu. No. Hostia, es tremendo, chaval, lo podía. A ver, a ver, a ver. Thank you.